urtien ezkenun lortu. Baina urten beste aukera badakeu. Batez. 3. Prezio justua, bueltan da. 3 herritan. Askotin, Preixo justue, Azpeitin, prezio justue, Zestuan, prezio justua. Erakusleio hauen prezioa asma berdeu. Eo alik eta gehien gerturau. Baino kontuz, pasau gabe. Pasau gabe alik eta gehien gerturau berdeu sarile irabazteko. Sarile asmadeun herriko erakusleioa izangoa. Erronkarako prest. urriak 5 eta 5 bitartien Urola Erdiko merkatarien dendetan erosketak ingoitugu. Erosketa bakoitzeko herri horri dagokion koloretako txartela jasoko duzu. Garrantzitsue. Gorde ondo kodiek azaltzien txartel hauek. Ez bota. Aurten jolasa digitalki izangoa. Sartu irubebikoitz.preziojustua.eus horrira, aukeratu herria, sartu zure datuak aldetegian eta... Bota zure prezioa! Bota zure prezio justua! Bota zure prezio justue! Bota zure prezio justue!